basarrira iristeko aldundiak egiten duten apostua Jaurlaritzarekin batera, nik uste ba, ez dagoela beste berdinikan estatu osoan. Une honetan, esango genuke hori dela lurralde oreka mantentzeko modu bakarra. Edo nor, edo zein lekutan jarri dezake bere aktibitatea ekonomikoa, eta hortikan aurrera egin. Beraz, apostu horrekin jarraituko dugu, ez bakarrik zuntz optikoa baizik eta kalitatezko zerbitzuak emateko, eta noski guzti hori aurrera emateko aldu nagusiak hobeto esango nukeen dit baino, baina beharrezko laguntza guztian fiskalitatea ikuspegitik, horiek ere ba, ez daude beste lekuetan. Beraz, nik esango genuke ba, ez dela lehenengo kablea, iritsi direla beste batzuk, iritsiko dira beste batzuk ere, eta gure lotura eta gure herriari etorkizuna emateko ezinbesteko azpiegiturak direla. Ez bakarrik hauek, baizik eta datuei lotutako azpiegiturak.